Ezinezkoa litzateke Euskaraldia bezalako ariketa masibo bat Euskal Herri osoko 100 herritarren borondatezko lanik gabe. Carmen dute izena Bilek Itxarrauek, gogoz ari bira herriko batzordean. Ni aurten sartu naz Euskaraldiko talde honetan, ze uste dut honako iniziatiba eta aurrera ateratzeko euskera dakigunok eta euskera maite dugun jentia sartu behar garila lan eiteko edo behintzat hori bultzatu alixateko. Irakurren ebanean zer zan bere Euskaraldia oso ilusio handiko ekintza bat iruditu jaten, derabaken eban parte hartzea horretan. Asier Kortabarria ere ilusio eta lanez lepo dabil egunotan. Bera da Bergarako batzordearen dinamizatzailea. Gu guztira ia 40 pertsona ibili gara batzordean edo batzordetan lanean. Batzordeak ditugu sektoreka, entidadeak erakartzeko lan horretan, eta koronabirusen krisiak baldintzatu gauzko ere, jakin izan dugu nolabait aurrera ateratzen. Bizi dugu egoera latzak gu guztion bizimodua jarri du hankaz gora. Gasteizko Euskaraldiko sustatzaile den Josu Pebruzok horixe azpimarratu nahi luke hain justu. Eragozpenei aurre egiteko herritarrek erakutsi duten gaitasuna. 2018ko edizioarekin alderatuz, indarra ez da berdina gertatzen ari, baina hala da guztiz ere Gasteizko auzo batzordeak, Gasteizko herritarrak lanean dihardute eta guretzat hori da balioa pixka bat herri batzorde horietan, pertsona horien, bolondrez hauen indarra eta lana aurrera daramatelako Euskaraldia hirian. Oztopoak oztopo, Euskaraldia sekula baino beharrezkoagoa ikusten dute guztiek. Aurreko Euskaraldian ikusi genduna da, herritxarren inguruan, edo herritxarren aldetik, zelako ilusioa zabaldu zen. Eta uste dut merezi izan dabela, eta ia ongotan be gauza bera lortzen da. Eta hortaz gain nik uste dut balio eskula danoi, orokorrean gure buruan klik bat egiteko, eta ekartzeko euskara erdigunera. Gasteiz bezalako hiri batean Euskaraldiaren beharra kasu honetan guk uste dugu oso beharrezkoa dela eta oso positiboa dela. 2018an izan zen, 13.000 pertsona eman zuten izena Gasteizen, nahiko emaitza positiboak izan ziren, eta uste dut lortzen dugula euskararekiko lana, noski, modu orokorrean, baina modu zehatzan baita ere lortzen dugu belarri prest edo maila ezberdin bat duten pertsona horiek ere implikatzea, horiek beldurra galtzea eta beraiei transmititzea baita ere, Gasteizen ez dugula kriston euskera egin behar, euskera egin behar dugula. Ogi gogorrari aginkada zorrotzak dio esaerak. Batzordekideak bat datoz, euskarak gu guztion auspua behar du, orain inoiz baino gehiago. Ikusitza zelako panoramia daukogun, esan nahi dutena da, hona itxi, dano gauz maskarak inetori, baina horrek ez dago esan nahi guk euskera baztertu behar dugunik. Orduan, nik eskatuko neukizo jente guztiari aldabenari bentsat parte hartzeko onelako iniziatibetan, ze euskeria geuri dela eta geuk ez badugu egiten galdungo jakula, eta hori ezin dugu onartu. Momentu hauetan da, igual, aniztasun linguistikoaren alde egin behar den momentu garrantzitsuenetarikoa eta kultura orokorraren alde egin behar den momentu hori. Nik animatuko neban mundu guzti Euskaraldian parte hartzera. Batez be erakusteko, asko gala euskeraz berbaitzen dugunak, asko gazela ulertzen dugunak, eta erronka moduan, danontzat gizarte bezala gure hizkuntza itxurak aldatzeko eta euskera plazareak hartzeko. Zaso honetan zaintza dinogu, zaintza. Euskara zaintzeko be, garaiz jara, zaindu daigun euskeria.